Nerea! Kaixo, egunon, Ibon! Zer muzgea? Ondo? Ondo? Ikusiet, bazarria bilatu ezula, ez? Lekutan do, Bai? Baserri honea jatzeko. Gero esategu, page hona hemen da hau. Mendingora ibiltze zela, eneiz bat herritzen korrika. Honea jatzeko, gora eta bera eta gora eta bera. Bai, hemen dana mendillak hau. Hemen mendillak inguratuta gaude. Mendilla, txakurrak, ernillo, gazume, paota, estenare hemen unbaiten da. Bai, eta hemen atzen handotza mendillak hau. Bueno. Gero nola ez dugu mendillan korrika ingo. Hau patxara hemen, Bai, ikaragarria, ez da? Bueno, patxara, zakurpila zuen, paskal zuen, Bai, txakurra bai, ezke gut dana emate jo, eizai, korrikai, eta, bueno, pixkat erakutziko izut, ne afiziok. Ni... Entrenatzea altzatoz. Bueno, ez dakit, aspaldi utzila, no? Eta azteko ideakin, da, bira, gaur haitzeki hona izan lehike. Nik korrika nahiko berandu hazin itzan, konpetitzen behintzat nahiko berandu. 32 bat urtekin hola. 32 urtekin, Konpetitzen bai. Ibili beti. Korrika eta... Ibili beti iteginan, baina konpetitzeko zeik esnakan. Eta, bueno, behin Zarauzko kuadrilla batekin hasi ginen, eta beti behian ez mendia jutezian da ni abendaino gehatzen izan. Zai, atien zai. Bai, nien ikua mendia, ni bukatutako netxean ikua. Gero esaten nuen, aspertu iten izan makarrik, eta, bueno, mendia ziberkoet. Eta hola xea zin itzan, pixkana, eta, bueno, behakin sartu nitzan igual mendiko mundu ontza, eta behin kompetitzen hazin itzan da, txapela batero hori izan da, handik atzea. Garbi utzi zen, zuk ontaz gain lan egitezu. Bai, nik ontaz gai, tailarren 8 ordu itekut, eta, bueno, etxe batzuk garbi zaitut, eta ez tokelditzei. Ez tokelditzei? Dirua berdeuta, hemendik ezin da bizi, nahi pena emateit, baina, bueno. Eundalau txapela, dazkazu, ezta? Bai, ala dazkat. Hemen danak ez dazkazu? Hemen ez, baina egon, behitu. Irikiko izut, lau, eta, bueno, uste eta azkenekua, hausen dala, etxarrikua, hemen danak horreztiak abitzen da hemen dazkau. Balaude ateratzi, hori ikusi. Bai, hoxe, danak ikusi. Bueno, hau honek kriston ilusio ematen dit, porque hau izan zen neungarrena. Eungarrena bat ezo? Handutzi joera, bai. Handutzi. Eta hau, bezperan ekarritakoa. Jesus, Maria eta Jose. Junitzan bera, gauen 10 ditan, eta enguzila lan hain, korrikako hartu, bera ju, karrera hain, eta arkumer dila eta txapelakin ere, guztu asko etxea. Ondo, ez da txarra. Txapela ona, baino arkumer dila ere txarra ez, Entrenatu, egun hori taldezu? Gehienetan entrenatu. Gaur igual aprueba jarriko zaitut, Ibon. Bueno, nahi bezu abe txukun jarri, tengo dau, entrenamentuko eskora. 104 txapela alajaina. Hauek txukuntzen bakarrik nahiko alan bada. Eta baita 104 buru topatzen ere hainbeste txapelek ez da alditzaten. Hobea izango dut, oinetakoak handatu eta gure kirolari handienetako batekin saltaka ateratzea. Nerea, hemen itxe gauzoak ez utxarra, segidatik aldapa. Bueno, abona, suabe jo, eta pixka berotzeko, azteko. Eta hemen danak gora eta bera, Bai, hemen laua gutxi da. Herriak etxi ber, hori joan da desente biltzen naiz, eta, bueno, zeriek eta iteko, han. Pulsometroka biltzen zea. Bai, hazi nitzan baino, neko urdurio, petxun iztutzen hau eta ni, otu gabe nago. Libre, bio. Bai. Bueno, Ibon, neko arnazotza badeu. Eta hori oso mantxo guazen niko handik, Ondik joni, Bai, Bueno. Karga hartu gano ba. Aldapan beti gora garri berko zaitut. A ber. Marato jatxarra hau urruen gogunen da. Bai. Ibili ezinik, Era bat, ibili ezinik. Pixan etente inber. Bai. Lengo amunan antzea, praga ikantzi gabe. Toki jarra. Bai, behitu. Bate trafiko gabe, bate porundik gabe. Hemen dazkau, arginan on maztillak. Hau arginan on? Bai. Habe kalditu? Hemen, etxetik 500 metroa. Bai. Korrikain, da guiti beran atorrele, txakolin tragu gaiteko. Bueno, ondo. Jende importantia, Jende importantia. Eunor. Apa. Hori jo urrutik gatzak eman. Hau itengo zaigu. Beti ezatea basarritarrak zea diferenteko gehala, nahi ez zait iruditzen. Beti emakumea eta bai fuerteok, baina zeatikan.
Lan naite deulako basarrein, ez dakit. Superez basarretan galtzea. Bai, ni beti basarrin bizi naiz. Nik ez dakit zer dan kalen bizitzia. Oendik ez probatu. Eta protzeko goik ez? Bueno, ez dut esango ezetzik, baina basarren guztua bizigia. Hoxe, lan ezatea asko. Batin, bestiain, bukatzez dana. Oantxe goiti bera. Zeingo dugu. Oantxe piztuzea. Oantxe pixkat. Baina, belaunak eta ez tekinik, Ba, hemengo 4 metrongatik hola izorretuko tezea, ba? Bueno, aldertu, gara? Nik zeiko, nuke beste pixka bat emandik, Bueno, nahi duzu beste buelta tingo dugu, Oliarra ikusitut, untxik ikusitut, Bai. zaldike bai. Bai. Bueno, baina bakazu beste gauz bat ez dezuna ikusi. Eta nik, nire maskota bezala dakat eta jungo algea hori ikustea. Ez dizut esango zer dan. Guazen? Ja, loro zarren bat hori bat. Ez du aldengo. Bueno, txerrilla ez da. Basurdia da, baina etorri lazai. Etorri lazai. Basurdia? Arra jotzen eko zea. Etortze espazea ez dezu ikusiko? Arra jotzen eko zea. Ez, etorri lazai. Bueno, Ibon, etzea atrebitzen etortzea. Ikusi beharko zu ba? Ni basurdia, oipat, ez nu. Oipat, tio. Oso txana da, beira, hau nire maskota da. Ni maitia indakon askotan etzan iten da, baina gaur ez dakit. Ia. Etzango dan. Ezin de sinistureen ikusten izena. Ba, hau grabatu ondo, Basurdia? Bai, nik uste 120 kilo badala, eta hau da nire maskota. Hau ikus aldezu. Ikuste aldezu. Basurde bat. Nei ez dit ezerraiten honek. Basurdia, ala gaina. Solomo galante goitu horrek. Bai, baina oaindik Ibon ez da bukatu. Oainik zuri, beste erronka. Tigria o lehoia osea gutxi horreia zua. Beste erronka bat jarriko izut. Osea bat. Bai, ez dakit. Ez dakit. Bueno, hau sartuko zean, baina niko hain nahi nuke. Bai. Zengo dugu, bultako eskorraman? Bueno, zu atrebitzen bazea, o animatze bazea. Ni basurdiak inolatea nahi zen, baina abekin animatu nahi. Abek, bai, beira, hau, honet Donboi izena du. Behatzi bat urte ditut Donboi. Donboi. Behatzi bat urte ditu, o 10. Eta, hau da hazienda bat, hankak emate eskizu, ikustezu. Hau ze arraza da, arabe hitekoa? Hau da, bai, arabia, hoi da. Honte, hemen bai ondo. Bai, hau ez da korrika ikia, Korrika baino bi, igual hau? Bai, hoxe. Tirante hola, ez da? Bai. Beti haintzeuna pixkat zurila da. Hau atzetik botatzen. Eta bai, generalen hori atzetikan jutea. Ez da bairotuko. Ez dakit, Ega, gozen. Giratu ingo nahi. Nerea, eguna kompleto gaur, Bai, ez da? Mendigu elta korrika, basurdia ikusi deu, saldine bai, hau dek emakumia, Jode. Danetik pixkati, bo. Ega, minik hartu gabe gaina. Nik uste nun korrika latia bakarri zinela, bai. Baina, danetik pixkati, danetik pixkat. Saldine asuntu haure, Bai, ikeragarri harra dau. Ikeragarri harra. Oso ondo. Goizen zukalde nahi mentzea. Oendik gabonak urruti xamarra daude, baina mazapan batzuk indizkizuet. Bai? Bai, ikeragarri gustatzen zukaldia, eta kozinare bai, reposteriare bai. Hau da emakumia zaten, itxeako mukua. Itxeako mukua emakumia. Zurek izuna hori izan bizi. Ezate ba, besteik ez da honeako. Ez. Zuk izuna bizi izango zu. Are begi bizi izango bare. Josemari, zenarra ez da? Bai. Danetik iteu, Bueno, pixkat. Danetik pixkat. Bueno, gaur guizen indako mazapanak. Aber, gustatzen zaizkizun, oetzaizkizun, guizen goizo jaiki, eta goatu naiz, eta askarrena hoxe egiten nun. Gaur esan diazu goizo, endezula mazapanak eta korrika. Horrena mazapanak, geokorrika. Horrena mazapanak, geokorrika. Oain zuekin egon, da ordu bitatik amarreta lanea. Geo lanea, bai. Zuk kaxilda hori joko ezotzal dezu, gure programotan atea zana. Hori da, eta ikusi Zuk irutzi zait, olako sekatza dukezula, Bai, nahi nukearen eraren olako katza eukiko banu. Tartia hartu berda danetik bizimo gontan, ze hemen lau egun bakarri biziko geha. Bai, lau opi. Bueno, jaun Andreok, ondo izan? Bai, aio, eta eskerrik asko. Jantzan. Nik probatu dut, Ibonek ez dakit. Igual. Ez gaitu, orain inork ikusten da begira. Hemendik udare ondonetatik, udare bat hartu dugu. Errekuperatzeko ona hemen da
kirola egin ostean. Haze sorpresa eraman dugun Nerea Amilibiarekin. Kirolari eta korrikalari aparta zela bai, baina bizitzarako ere horrelako gatza indarrak emena zuenik ez genekin. Askotan, elkarren ondoan bizi gara eta ez dugu elkar ezagutzen.